Zerutik, Arabako Errioxatik Bizkaiko kostalderainoko ibilbidea, liluratzeko moduko inguru eta istorioz gainezka ageri da. Duela 3 mendera arte, Bizkaiko portuetatik guardiaraino eramaten zuten arraina gure arbasoek. Han, gurdiak ardoz, gatzez zein gariz kargatu, eta Bermeo, Ondarroa eta Lekeitiorako bideari ekiten zioten berriz. Beraien aztarnei jarraika, maitasuna aurkitzen laguntzen duten harriak inguratuko ditugu. Gauza ugari deskubrituko ditugu. Mastietan egiten ziren exorzismoak, hozkailu naturalak, ajoarrieroan nola asmatu zen, gure artisten inspirazio iturri dira oraindik ere ibilbide honetako paisaiak. Hau ez da bidaia soil bat, hau begirada bat da, zerutik herri baten sustraietara. Euskal Herria, lurralde magikoa. Itsaslabar eta kostaldeko leku ederrenetatik hasita, barnealdeko aran sakonenetaraino, lur honek antzinako herri bat babesten du, gurea. Milaka urte dituen hizkuntza bat oinarri duen herria, nortasun propioa duena. Haizeak garamatza, musikarekin batera, mitoz eta kondairaz betetako paisaietan barrena, egan. Eta garena, izan ginena eta izango garena ikusiko dugu. Hau da gure bidaiaren arima, Euskal Herria egan. Toloño mendilerroaren parean ekingo diogu bidaiari. Harresi natural ikaragarri honek Arabako Errioxa zaintzen du eta bertako mahastiak iparraizetik babesten ditu. Horren emaitza da hemengo mikroklima epela. Arabako gainerako lurretakoa baino egonkorragoa. Temperatura atseginak eta eguzki ordu luzeek mastien paradisu bihurtzen dute lurrau. Ardoaren eta arrainaren ibilbidean zebiltzan mandazainek, gurdiak ardo upelez kargatu eta Bizkaiko portuetaraino eramaten zituzten. Handik, arrainarekin itzultzen ziren. Araba eta Bizkaia zeharkatzen dituen 150 kilometroko ibilbidea da. Erromatarrak hasi ziren hemen mahatxondoak landatzen. Horixe izan da Arabako Errioxaren motor ekonomikoa 15. mende amaieratik. Historia luzeko inguru hauetan eraiki dira Ardoaren katedral berrietako batzuk. Upategi historikoak, honako hau adibidez. Hemen Santiago Calatrabaren arkitektura garaikidea antzinako jakintzaren zerbitzura jarri da. Bere diseinu bereziagatik, nazioarteko eraikin ikonikoenetako bat bihurtu da. Toloño mendilerroaren parean, egandoan hegazti baten irudia bereiz daiteke, arkitekto valentziarrak sortutako formetan. Enoturismoaren erakarpen gaitasuna gorantza doan honetan, bisitarion esperientzia berasteko, upategiek artisten talentuaren aldeko apustua egiten dute, gero eta maizago. Eraikinetan ikusten den irudimenaz gain, mahastien inguruan ura dago erruz. Lur hauetan, 4 urmael daude. Euria jaso eta neguan hegazti migratzaileentzako babesleku bihurtzen dira. Ura lurruntzen denean ordea, gainazaleko ispiluak gatz maluta bihurtzen dira.
Iragan urrunenaren bila hurbilduko gara Laoiako herriskara. Hemen eraiki zen hiria, Brontze Aroan, merkataritzagune garrantzitsua izan zen. Bertan bizi izan ziren 1000 urtez, Beroiak, jatorri zeltako herria. Kristaurreko 2. mendera arte iraun zuten, baina Laoiaren amaiera ikaragarria izan zen eurentzat. Azoka egun batez, ustekabeko eraso bat jaso, eta presaka alde egin behar izan zuten beraien etxeetatik. Arkeologiaren beste altxorretako bat, Barbakanako Urmael zeltiberiarra da. Burdin Aroan eraikitako Europako handiena, 300.000 litro hurbiltzen zituena. Hemen daude ikusgai, garai hartako zeramikak, jantziak eta putzuaren barrenean aurkitu zituzten jainko eta jainkosa zeltei eskainitako piezak. Guardia hiribildua da gure hurrengo geltokia. Erdi Aroan, gaztelaren erasoetatik babesteko sortu zuten Nafarroako erreginek. Hortik datorkio izena. Nafarroako erresumari guardia egitea baitzuen misioa. Bere harrizko etxe zainduen xarma eta historia gure zain dira. Bizitza, plazaz plaza barreiatzen da Aire Zabaleko museo honetan. Herriko eraikinen artean, San Joan bataiatzailearen eliza nabarmentzen da. Guardiako kaleen azpian, kobazuloz jositako isilpeko herri bat ari da taupadaka. Esaten dutenez, bertara sartu eta han pasatzen zuten gaua sorginek, kantuan eta dantzan ureztia, ardogozoa eta zurrakapotea edaten. Lurazpiko 200 kobazulo inguruk, iluntasun isila eta eguneko 85etik gorako hezetasuna eskaintzen dute, likido baliotsu honek merezi eta behar duen gisa har dezan atseden. 15. mendetik ona, halaxe mimatzen dira ardoak, Espainiar estatuko upeltegirik zaharrenean. Guardian, omenaldia egiten zaio Feliz Maria Samaniego alegialari ezagunari. Azeria eta mahatsak eta inurria eta txitsarra bezalako klasikoen egileari. Gaur egun, txitsarrak bezala etorri ohi gara hainbat familiak belaunaldiz belaunaldi inurrien pare zaindutako upategi hauek ezagutzera. 17. mendeko jauregi baten azpian, 7 metroko sakoneran, Guardiako sotorik ikusgarrienetakoa dago. Ardoa, modu tradizionalean egiteaz, harro daude hemen. Herria utzi aurretik, udaletxe plazara joan eta erlojuaren aurrean gelditu beharra dago. Zerbait berezia gertatuko da. Erlojuko karilloi honetan, dantzari bikote bat eta katximurroa irteten dira, eguneko 4 ordutan puntuan eta udako hilabeteetan 2 ordu gehiagotan. Katximorroa, gaur egun neskek ere interpretatzen dutena, Guardiako dantza tipikoeneko pertsonaia da. Jantzi askek, untxilarrua zintzilik duen makilak eta kaskabilodun burukoak bereizten dute gainerako dantzarietatik. 16. mendean hasi omen ziren kaskabiloak erabiltzen. Hala dago behintzat jasota Guardiako artxibo historikoan. Karrika dantza hau, gaitero eta dulzaineroen erritmora dantzatzen da San Joan jaietan. Guardiarrek gehien maite duten tradizioetako bada. Iraganaren aztarnak bere horretan dirau, sorginaren txabolan ere.
5.000 urte bete ditu Arabako Errioxako trikuarrerik handiena den honek. Euskal Herrian ondoen kontserbatuta daudenetako bada gainera. 1926an trikuarri hau aztertu eta bere inguruko kondaira jaso zuen Aita Barandiaranek. Diotenez, San Joan gauean adineko emakume bat entzuten da kantuan hemen, eta ahots horren jatorriaren bila trikuarriari begiratzen dion oro, harri bihurtzen da. Da berriko argizpiak, Loiolako zeru gorriak, erdibana idatziko ditugun historiak, pikutarak ezka guztiak, alperrik dira resiak, egoak ditugun ontzat, eldorain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Eldorain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Bueltan da, barruan dugun pasio sugarra. Bueltan da, barruan dugun pasio sugarra. Itzuli dira, presagabeko orduak elkarri begira. Itzuli dira, iztarri aurratu arte kantatzeko abestiak. Itzuli da, baldintza gabe maitatzeko sardia. Itzuli da, gure begietan somatzen zen diztira. Eldorain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Eldorain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Ze bueltan da, barruan dugun pasio sugarra. Sugarra, zeda errazaren, dudadena galduta dantzan, hasten zarenean. Zeda errazaren, imperfekzio, perfektu horiek agerian. Zeda errazaren, marrazuzenetik kanpo, amesten duzunean. Zeda errazaren, irribarrez, eldorain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Eldorain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Ze bueltan da, barruan dugun pasio sugarra. Bueltan da, barruan dugun pasio sugarra. Sugarra, bueltan da, barruan dugun pasio sugarra. Bueltan da, barruan dugun pasio sugarra. Bueltan da, barruan dugun pasio sugarra. Bueltan da. Ardoaren kultura gustuko duenarentzako beste paradisu bat dugu zain eltziegon. Frank Gehrig titaniozko egitura bat altxatu zuen mahastien gainean. Bilboko Guggenheim museoaren aizpa txiki bat, mendeta erdiko tradizioa duen upategi batentzat. Mahastiak koloreztatzen dituen sasoian sasoiko argi aldakorraren ispilu dira, bere bihurgune metalikoak.
19. mendearen erdialdean, Camilo Hurtado Amezaga Riskalgo 6. markesak, Okzitaniako Medok lurraldeko ardogintza metodoak ekarri zituen Bordeletik. Horrela sortu zuen Arabako Errioxako upategirik zaharrena den hau. Mahats bilketetan, banan-bana bildutako mahats mordoetako alea gutatuekin ardoa ekoiztea du bere izgarri. Philippe Mazieresek diseinatu zuen muino honen gainean dagoen upel handi hau. 2 hamarkada daramatza inguruko paisaia eta mende bat bete duen upategiaren jakintza batzen. Tina formako nabe biribil ikusgarriak ardogintza gunea eta ardoak ontzeko gela batzen ditu. Itsasoaren mailatik ia 600 metrora dago Samaniego herria. Bere iragan gerlari azarro, Nafarroako eta Gaztelako erresuma zarren arteko muga izan zen. Herriaren bihotzean, 17. mendeko leinu etxe eder bat dago, Samaniegoko jauregia. Arabako Errioxaz maiteminduta, Ariane Rothschild baroisak luxuzko hotel butik bat sortzeko erosi zuen duela urte batzuk. Aristokraten familia aberats honek Frantziatik kanpo ireki zuen lehena. Mila 585 urtean, zerbait ikaragarria gertatu zen ordea. Pentsa, exortzistek ere esku hartu behar izan zuten, izurri batek mahastiak suntxitu zituen, eta garai haietan elizak nekazari orori 10 kobratzen zionez, uztaren edo mahats biltzearen 10 asko interesatzen zitzaien dena ondo joatea. Beraz, laboreak bedeinkatzeaz gain, izurriteak kanporatzeko beharra zegoenetan, apaiz exortzistak bidaltzen zituen. Ordutik, ardogintzak bilakaera handia izan du. Upategien eraikuntzak ingurunea errespetatu egiten du. Iñaki Azpiazuiza arkitekto gipuzkoarraren proiektu hau, Frank Gehrirenarekin batera erakusgai izan zuten San Frantziskoko Arte Modernoko Museoan. Lurrazpiko solairuetako diseinuak grabitatearen legea baliatzen du ardoa egiteko prozesuan. Goitik behera, baliabide mekanikorik gabe. Upategi hau jasangarritasunaren ikono bihurtu zen orain dela 20 urte baino gehiago, hori benetan zer zen inor gutxik zekien garaian. Bastida da, Arabako Errioxatik Bizkaiko kostalderainoko ibilbidean urrengo geltokia. Arabako Errioxako alde zaharrik ederrenetako bat da hau. Kale harresitu hauek, Nafarroako erresumaren parte izan ziren 1200ean Gaztelako koroarenak izatera pasaziren arte. Larrazuriko arkutik Erdiaroko muinera sartuko gara. Ardoaren kulturak eta inguruaren lasaitasunak ematen die arnaz, hemengo armarridun etxe, kale estu eta plaza txikiei. Bastida babesten zuen harresiaren hondarretan, arkaitzean zulatutako kobazulo zaharrak aurkitzen ditugu. Garai hartan, zenbait ermitauren bizimodua nolakoa izan zen irudikatzeko balio dute. Bastidak ere, bizi izan zituen gertaera latzak. 1765ko udako goiz batez, ilotz bat agertu zen labankadaz Josia kale ertzean. Urtebete geroago, hilketaren lekuko izan zen guardiar batek, hiltzailea ezagutu zuen Logroñon. Epaitu eta urkamendira kondenatu zuten. Bere gorpua, zintzilik utzi zuten hemen, Larrazuriko arkuaren aurrean.
Bastidaren kanpoaldean beste upategi ezagun badago. Maasti jabego zaharrenetako bat. Bere mahatxondo ospetsuen artean, Remeiuriko ermita zarra dago. Aurrerago, beste zerbait dugu zain, askoz ere ezustekoagoa. Ilobi batzuk. Gizagorputz forma duten 200 ilobi baino gehiago, arkaitzean zulatuta. Remeiuriko nekropolia, 10. mendetik erabili izan zen ehorzketak egiteko Toloñoko monasterioarenak ziren lurretan. Remeiuri gainean, Toloño mendigunean oso teatralak diren aurriak ageri dira. Antzinako bilgune eta bidegurutze, Toloñoko monasterioa Jeronimotarren ordenaren parte izan zen 14. mendean. 500 urte geroago, lehen karlistaldian sute batek suntsitu zuen. Kapera kolore apaingarriak eta kapitel korintoarren arrastoak dira, ordutik harribitxi honetan geratzen den apurra. Toloño mendilerroak Burgos, Errioxa, Araba eta Nafarroa zeharkatzen ditu. Bitxiguz eta sardintzarrez kargatutako mandoekin gurutzatu behar izaten zuten mandazainek Bizkaiko portuetatik zetozenean. Hain merkantzia delikatua gordetzeko elurzuloak baliatzen zituzten. Neguan pilatzen zen elurrez betetzen zituzten beraien zakutoak. Hiriak izotzez hornitzeko ere erabiltzen ziren hozkailu natural hauek. Ibaiak ere funtsezkoak izan ziren gurdizainentzat. Besteak beste, beraiekin zekarten bakailagoa gezatzeko. Ondoren, herrietako baratzeetan lortzen zituzten barazkiekin batera prestatzen zuten. Eta horrelaxe sortu zen gure errezeta ezagunenetako bat, ajo arrieroa. Bizkaiko portuetara doan bidean, Toloño mendilerroa zeharkatuko dugu. Paisaia aldatu da. Arabako Lautadara iritsi gara. Epizentroan, muino baten gainean, altxor erromaniko batek egiten du diziz. Estibalizko santutegia da hau. Tenplu hau, emakume nobleek eskuratu zuten boterearen ikur da. Duela 9 mende, gaztelu bat zegoen bertan. Bere jabeak, Toda López Arokoa Andreak, senarraren iritziaren kontra, gaztelua eliza bihurtzea erabaki zuen. Araba, aire berriak aizatu zezan nahi izan zuen. Kluniko fraide frantsesek inspiratutakoak. Erligiositatea, bizitza eta artea ulertzeko beste modu bat. Hementxe hasi zen inguruko erdiaroko azoka nagusiena. Nobleek beren zinak egiten zituzten eta maiatzaren batean egiten ziren estibalizko desagravioak. Arabarrei elkarrizketa motz geratzen zitzaienean dueluan borrokatzen ziren. Lehen odoltan taixurtzen zuenak, galtzen zuen eztabaida. Inguruotan kontatzen da, estibalizko Ama Birjina Arabako zaindaria, eztiaren Andrea bezala ere ezagutzen dela, Santiagora zihoazen erromes batzuek bere aurpegiaren gozotasuna ikustean, estibalitz oihukatu zutelako. Uribarri Ganboako urtegiraino hurbilduko gara orain. Arabako zeru ederrari irudia bueltatzen dion ispilua. Zuhatza da urtegiko uharterik handiena. Udalekuetara doazen gazteen abenturen lekuko izaten da udaro, paradisu basati txiki hau. 40ko hamarkadaren amaieran abiatu zen urtegi honen historia. Helburua, Bilbo handia urez eta elektrizitatez hornitzea izan zen. Proiektu horrek landa eremu hau goitik behera astindu zuen.
3.000 langile etorri ziren obretan aritzera, benetako iraultza sozial eta ekonomikoa. Baina urtegiak hemengo herritarren leku aldatzea ere ekarri zuen. 11 herri desjabetu zituzten eta 250 familiak etxetik alde egin behar izan zuten. Gaur egun, zingira hau arabar askoren gozagarri bihurtu da. Ardoaren eta arrainaren ibilbideak Legutiorantz jarraitzen du Basko-Navarro trenbide ezagunaren adar bati segika. 1882an onartu zen linearen eraikuntza. Finantzatzeko, ingelesen eta euskaldunen arteko enpresa bat sortu behar izan zen. The Anglo-Basco-Navarro Railway Company Limited. Trenbideek Bergara eta Lizarra lotu zituzten 1925an. Trenbidea martxan egon zen 4 hamarkadetan zehar, zinezko fenomeno soziala izan zen. Lanera joateko hartzen zen trena, ikastera joateko, parrandan ateratzeko eta beste herri batzuk edo beste jende batzuk ezagutzeko ere bai. Trenbide linea hark harremanak estutu zituen, eta Nafar, Arabar eta Gipuzkoarrak gehiago elkartuarazi. Azken urteotan, Basko-Navarro bide berdeak jatorrizko ibilbideko 123 kilometro zoragarri berreskuratu ditu. Legutio da gure hurrengo geltokia. Arabako Lautada eta Bizkaiko Jaurerriaren arteko puntu estrategikoa eta Gipuzkoarako pasabide kontrola. Duela 7 mende, Alfontso Hamaikagarrena erregeak Villarreal titulua eman zion eta horrekin batera, 10 urtez zergak ordaintzetik libratu zituen bertako biztanleak. Asteazkenetan zergarik gabeko merkatuak antolatzea ere baimendu zuen eta beraz, merkataritza joan etorriak nabarmen hasi ziren. Gaur egun hala ez dirudien arren, gauza askoren testigu izan zen. Bandogerrak, Bizkaiko leinu handien arteko borrokak, zein karlisten eta liberalen arteko gatazkak. Gerra zibilean ere, gudu odoltsua jasan zuen. Legutiok maisuki biziraundu ordea. Iritsi gara Bizkaira. Urkiolako mendatetik Durangaldera sartu nahi duenak, Otxandio izango du zain. Plaza nagusian batzen zen merkataritza eta bizitza soziala. Alde batean, Santa Marina Elizako dorre barroko ederra dago, eta bestean, udaletxea, Bizkaiko ikusgarrienetako bat. Burdingintzatik bizi izan dira Otxandiarrak. Herri hau ferrak eta hiltzeak egiten zituzten 76 zutegi izatera iritsi zen. Otxandioko burdinolak gelditzen zirenean, erresuma osoko burdiak gelditzen zirela esaten zen. Bere kale bakarrak, ardoz, gariz eta gazez betetako burdiak igarotzen ikusi zituen erdiaroan. Eta heriotzaz kargaturiko hegazkinak pasatzen duela ez hainbeste. 1936ko uztailaren 22an, Gerra Zibileko lehen bombardaketa jasan zuen Otxandiok. Europan biztanleriaren aurka egiten zen lehena. 2 hegazkin frankistak 71 hildako eta zauritu ugari utzi zituzten, gehienak haurrak. Pagoak, zuaitz sakratuak direla uste da, segurtasuna ematen dutenak. Olatzarrekoak, Otxandioko herritarrak babesteko gai izan ez baziren ere, gaur egun, lasaitasun paregabea eskaintzen diete.
Urkiolara bidean, konzentrazio esparru bat dirudien hau topatuko dugu. Zorionez, itxura besterik ez da, eta filmetako eszenatoki gisa erabiltzen da gaur egun. Baina benetan Dimako aerodromo zaharra da. Gerra zibilean, errepublikanoek erabilera militarra eman zioten pista honi, Frankok zuzendutako bandoak bereganatu zuen arte. Bizkaiko portuetara bidean, Urkiolako santutegian geratuko gara. Gure kulturako erreferente bada. Erromeriak, tradizioak eta sinesmen bitxien sorleku, bere simbolismoa oso lotuta dago mitologiarekin. Alboan du Anboto, Mariren bizilekua. Santutegia, bi itsasoren arteko banalerroan dago. Euria egiten duenean teilatuko hegal batera jausten den urak Kantauri itsasoan amaitzen du eta bestetik irrist egiten duenak Mediterraneoan. Estilo arkitektoniko ezberdineko eraikuntzak biltzen dituen tenplu honetan gurtzen dira San Antonio Paduakoa eta San Antonio Abadea animalien zaindaria. Azken honen egunean, urtarrilaren 17an, etxeko animalia mota guztiak ekartzen dira bertara. Patroiak gaixotasunetatik babes ditzan. Litekena da, Arabako Errioxatik Bizkaiko kostaldera joaten ziren gurdizainek ere, euren idi eta mandoak bereinkatzera ekarri izana. Osasuna ez ezik, maitasuna ere bilatzen da hemen. Kopla batean jasotako sinesmen baten arabera, neskazarrek Tximistarria herriaren inguruan bueltak emanez, lortu ohi dute bikotekidea. Harri hau, meteorito bat dela ere esan izan da, baina errealitatea askoz prosaikoagoa da. 1929ko udazkenean, santutegiko apaiz errektoreak inguruko baso batean aurkitu, gustatu eta ekar zezatela agindu zuen. Urkiolako altxorretako bat, mosaiko zoragarri hau da. Peli Romarategi artista eta misiolariak bizitzaren joana irudikatu zuen 4 urtaroetan islatuta. Ziklo natural hau santutegiaren ondoan zabaltzen diren pagoetan ere islatzen da. Basoan barrena, 3 gurutzen begiratokia dago gure zain. Hemen zabaltzen den panoramika paregabea da. Aurrean ditugu Atxarteko aitzartea, eskalatzaileen paradisua eta Durangaldeko lurrak. Urkiolako parke naturalean behera egingo dugu Mugarra eta Untzilatx mendigune harritxuen artetik. Gu baino lehen zegoenaren eta gu joan ondoren egongo denaren patxadaz begiratzen digute harri hauek. Izurtzan etxaburuko dorrea dugu zain. Aitzulo baten aho beldurgarriaren gainaldean. Bertan, mustro bat bizizela esaten dute. Eskualde osoa izututa zeukan basurde erraldoi bat. Diotenez, zaldun batek lortu zuen piztia akabatzea eta bere balentriarekin arro, kobazuloaren gainean eraiki zuen bere etxea. Ziurrenik, Erdi Aroan lurralde honetako jaun eta jabe ziren etxaburutar leinuaren historiari distira emateko asmatu zen kondaira. Altitudea eta lurraren orografia lagun, elur biltegi bat sortu zuten Neberondon. Gaur egun mendi aterpe bat denarren garai hartan, geraleku garrantzitsua izan zen, ibilbidean zehar arraina fresko mantendu behar zuten mandazainentzat. Durango da gure hurrengo geltokia. Oso egitura ordenatua duen hiribildu hau 13. mendean sortu zen.
Artisau eta merkatarien hiria hau babesten zuten harresitik, Santa Anako arkua baino ez da geratzen. Mandazainek Durango elikatzen zuten salgaiekin gurutzatzen zuten eta merkatuko atea izenez ere ezagutzen zen horregatik. Durango ondoen ordezkatzen duen irudietako bat, Uribarriko Andra Mariaren aterpetxea da, 1680 inguruan eraikia. Egurrezko arkitekturaren zinezko miraria da. Elizaren hormen eta kanpoko arkuen arteko tartea, zutaberik gabe estaltzea lortzen baitu. Aterpe hau, hiribilduaren hilerri izan zen mendeetan zehar. Zezenketak ere hartu zituen eta Durangoko azokari babesa eman zion lehen hamarkadan. Gerra zibilak orbain sakonak utzi zituen hemen. Italiako abiazio fascistak Eliza bombardatu zuen 1937ko martxoko azken egunean, elizkizun betean. Bapatean bobedak eta arkupea behera etorri ziren eta organoa mutu geratu zen. Egun hartan hil ziren 213 pertsonetatik asko, Elizan babes hartuta zeuden. Ustez, salbu. Durangok badu beste leku berezi bat, Tabirako San Pedro. Hemen, Erdiaroko Eliza bat zegoen lehen. Ikerketa baten arabera, honen inguruan, Durango existitu baino lehenagoko populu bat egon zitekeen. Hiribildu boteretsu honetan, Durangaldeko familia handienen etxe eta jauregiak daude. Horietan, barrokoaren garaietako aberastasuna nabaritzen da, euskal estilora egokitua bada ere. Bere rokoko margo bikain eta zehatzak lagun, 18. mendearen amaierako bizitzeko era alai eta lasai hartara garamatza udaletxeko fatxadak ere. Balkoi luze honetan, mordoxka bat herritar elkartu daitezke. Itxasorantz goazela, Gernika Lumora iritsi gara. Gure ibilbidean txoko garrantzitsua, baita gure historian ere. Hiribilduaren goialdean dago Gernikako arbola, Euskal Herriaren simbolorik, unibertsalena eta gure tradizioen erakusgarria. Duela zenbait mende, haritz baten itzalpean elkartzen ziren elizateetako ordezkariak. Bizkaiko jaurerria osatzen zuten 21 herrietako eta hiriko ordezkariak. Batzar haietatik sortu ziren foruak, jaurerri osoa gidatzen zuten legeak. Horregatik da zuhaitz hau sakratua euskaldunontzat, gure askatasunen ikur. Baina Gernikako arbola, ez da bat eta berbera izan ordutik, hainbatek bete baitute geroztik hainbesteko karga simbolikoa duen leku hau. Azkena, 2015an landatu zen. Aritzarekin batera, juntetxeak ere mendeetako tradizioa du. Bizkaiko parlamentu historikoaren egoitza da. Bizkaiko jaunen erretratuek zaintzen dute batzar areto honetan gertatzen den guztia. 1826an, Antiguako Andre Mariaren ermitari hartu zion lekukoa, foruen zin solemneak egiteko gunea izateko. 1476an, Fernando Katolikoari egindako eskumuin ematearen kuadroak erakusten ditu lehen aldiz, beraien buruki bereizgarriekin Bizkaiko lurraldeak ordezkatzen dituzten emakumeak. Batzarretxea 1937ko apirilaren 26ko bombardaketa ikaragarritik zutik atera zen harrigarriki. Hilabete batzuk lehenago, Elorrion, Otxandion eta Durangon gertatu bezala, bombak jaurti zizkioten Gernikako herriari.
Apirilaren 26 hartan, 3 orduz, etenik gabe, 40 tona lehergailuk Gernikako etxeei su eman zieten. Frankoren zerbitzura zeuden Kondor Legioko eta Italiar Abiazio Legionarioaren hegazkinek 1654 gorpu utzi zituzten. Gernikaren 85% suntsituta geratu zen. Sugarrek kaleak irensten jarraitu zuten hurrengo egunetan. Biztanleria zibilaren aurkako aire eraso anker eta bihozgabe hori, historiaren orrialde ilunenetan geratu da idatzita. Pablo Picassok izugarrikeria hura Gernika margolanean jaso zuen. Originala oraindik ere, paradoxikoki, Madrilgo Reina Sofia museoan dago ikusgai. Ia mende bat geroago, Europako herrien parkeak gerraren izugarrikeriatik urrun dagoen lasaitasuna eskaintzen digu. Babeslekuaren eta etxean sentitzearen ideia hartu zuten inspirazio iturritzat Eduardo Chillidak eta Henry Moore eskultore britaniarrak. Bi obra hauek horren emaitza. Gernikako arbolaren abestiak gure sustraiak zuaitzauen erroen antzekoak direla gogorarazten digu. Aritzek eutsi egiten diote eta porrotak porrot, hazten jarraitu eta loratzeko gai dira. Mandazainen ibilbideari jarraika, 2000 urte atzera egingo dugu orain. Forua herrixka, Bizkaiko aztarnategi erromatar garrantzitsuena da eta Kantauri aldeko handienetakoa. Hemen, harriek badute zer kontatua. Neron eta Claudio enperadoreen garaiko eskualdearen erdigunea zen hau. Etxeak, lurruna maite zutenentzako terma bat, zein lantegi eta labe siderurgikoak zeuden muino honen gainean. Badirudi foruan inguruotan zeuden meategietako burdinatik bizi zirela. Ondoren, Akitaniara esportatzen zuten itsasoan barrena. Bai, duela 2000 urte portu bat egon zen hemen. Gernikako itsasadarrean, Oka ibaian aurrera, Urdaibaiko erreserbara iritsiko gara. Itsas usaina etorri zaigu dagoeneko. Urdaibaiko bihotzean duin mantentzen da gure industria ondarearen altxorretako bat, Muruetako teilategia. Hogeita 12 metro luze den tximiniak eta Hoffman labeak gogorarazten digute, hemen, ondoko arrobitik ateratako buztinarekin egindako zeramika eta teilak egosten zirela. Bere garaian, industria iraultza handia ekarri zuen. 4 hamarkada zegon zen fabrika hau martxan. Ariketa 1931an, teilak ateratzeari utzi zion arte. Mundakako itsasadarrean barrena, txalupan jaitsi, eta egurrezko ontziraleku xume hauetan gelditzea, Urdaibaiko paradisuak dauzkan plazer ugarietako bat da. Busturira heldu gara. Hemen inguruan gertatzen denari, adi dago Madariaga dorretxea. Madariagatar leinu bandokidekoek guztiaren berri izan nahi zuten. Dorre honetatik dena ikus zezaketen, eta bereziki ikusiak izan zitezkeen boterearen erakusgarri, ez soilik 15. mendean. Gaur egun Urdaibaiko ekoetxea dago bertan. Gure biosfera erreserbaren aberastasun izugarria erakusten du ingurumen zentro honek.
Eta baita, altxor natural hau bertakoen garapenarekin nola bateratu daitekeen ere. Dorre honetako erlojuak jatorri xelebrea du. Busturiko bizilagun batek oparitu omen zion herriari duela 2 mende. Elizako kanpaien menpe egon beharrean, ze ordu zein jakin zezaten biztanleek, jende ilustratuak gauza erlijiosoak eta laikoak bereizi nahi zituen. Erlojuaren kontu hau herritar haren emaztearen burutazioa izan zela ere esaten da. Senarra tabernan zegoenetan ordua jotzen entzun eta etxera itzul zedin. Istorio bat, 2 bertsio. Helmugara iritsi gara. Arabako Errioxan hasi dugun abentura, itsasora iritsi da azkenean. Honaino iristen da gure ibilbidea. Ahaleginez egindako 150 kilometro baino gehiago, haizea zein euria egin, egun senti izoztuetan zein eguerdi kartsuetan, erraietaraino sartzen zaiguna. Mandazainek Bermeo, Lekeitio eta Ondarroako portuetan deskargatzen zituzten euren merkantzia baliotsuak. Arabako Errioxako ardoa, garia zein gatza. Eta ara itzultzen ziren gero, bixigu fresko eta zardintzarrez kargaturik. Hemen bukatu da gure bidaia. Atzean geratu dira Arabako Errioxako eguzkiak, koloreztatutako mahastiak eta Toloño mendilerroak babestutako mahatxondoak. Atzean sorginen kondairak eta piztien aurka borrokatzen ziren zaldunen istorioak. Bombardaketetatik ernaberritzea lortu duten herriekin loriatu gara, eta gero arte esan diogu gure zuhaitz sakratuari. Pertsonak eta istorioak elkartzen zituzten trenbide zaharrez gogoratu gara. Gure bihotzek bide honetan ibiltzen ziren mandazainen bihotzekin egin dute taupada. Beraien indar, konbentzimendu eta prestutasunarekin batera.